Bueno, a ver, bide honetan azalduko dugu zelan zuzen bat modu implizituan emoten diren denean zelan lortu bere ekuazio parametrikoak. Bueno, klasean baten batek esan da ba, sistema hori ebatziz izango zela bide bat. Ba, nik uste dute jakin bariko oso ondo zer esaten zuen, baina hori esan da. Bale, horren, egia da. Bale, guk plantetzen badugu sistema honen ebazpena egiteko idatziko genuke bai, bere matrize zabaldua eta baitik hasiko ginen hartzen bi ordeneko determinanteak eta gero ebazteko sistema. Bale? Hartzen badugu hau, bat, bi, bi bat, konturatzen gara batken lau minus iru dala, desberdin zero, beraz, haren eina bidala, bardin azabaldarena, eta ez ezagun kopurua desberdina denez, sistema bateragarri indeterminatu izango da. Eta hori, nireko genuke, determinante honetan parte hartzen ez duen ez ezaguna, bestaldera pasabiazko genuke. Vale? Batutan hemen, merezi dau apur bat, aztertzea, ea, determinant, bi horreneko determinantaren bat bat emoten duen edo ez. Kasu honetan, bueno, jarretuko dugu honek. Vale? Baina, igual, mereziko zuen aztertzea baten bat bat emoten duen. Vale? Bueno. Ebazpena zan ingo dugu. Ba, idatziko dugu sistema Z bai, beste aldera pasatuz. Eta bi x gehi i berdin bi gehi z. Gogoratu, x kalkulatzeko egin behar gugu genuke zati minus iru, eta izaren, xaren koefizienten ordez, da, zutabenen ordez, hobeto esan da, zutabenen ordez, ipiniko dugu, hau zei zutabe. Bai? Lauken z, bi gehi z, eta gero bestea, bi bat. Kalkulatu zau, lau ken zeta, ken lau ken bi zeta, zati minus zio. Vale? Uste kondo dutela. Vale. Orduan, geratzen da, minus iru zeta, zati minus iru, oda zeta. Iren balioa, izango da, ba, bat bi, eta gero, lauken z, bi gehi z, eta hemen zati minus iru. Eta maitza, bi gehi z, ken sortzi gehi bi z. Zati minus iru. Eta geratzen da, minus 6 eta minus iru, bi, eta iru z zati minus iru, ken z. Vale? Eta z berdin z egin nuke. Horren, z nortez, t ipintzen badugu, ekuazioak izan geratuko dira. X berdin T, I berdin biken T, eta Z berdin T. Kasu honetan, puntua, bueno, vektorea da, tes bidertzen dagoena, hau da, norabide vektorea hemen, izango da, bat, minus bat, bat, eta puntu moduan, teren balioa 0 hartzen badugu, geratzen da, 0, bi, 0. Bai? Hau da, tez bidertzen ez dagoena izango zen puntu bat. Goratu puntuak lortu ditugula teari balioak emonez. Bai? Kasunetan, teari 0 balio moten balio geratzen da 0 lau bi. 0 bidertzen 0 balkatu. Bale? Baina beste balioren bat emonez ere balioko zuen. Klasean esan dut badagoela beste modu bat lortzeko zuzen honen norabide vektorea. Norabide vektorea bakarrik behar izan ezkero. Vale? Ontsa salduko dugu. Ekuazio implizituak emoten ditut, emoten denean, emoten dizkigute bi plano. Vale? Bi plano, ebakitzen diren bi plano. Vale? Bat hemen, eta beste bat, imagina honakoa dela. Vale? Eta R da justu ebaki dira hori. Plano bakoitzak dauko bere vektore karakteristikoa. Bale? Perpendikularra dizenak bakoitzak bere planarekiko.
¿vale? Zuzena plano bietan dagoenez, zuzena ere perpendicularra izango da vektore bi hoiekiko, ¿vale? Kasu honetan bat izango da u vektorea izango da bat bi bat x iz eta z bidetzen dagoena eta beste planoen vektorea izango da bi bat minus bat, ¿vale? Bueno, ba, bi vektore hauek zuzenarekiko perpendicularrak badira, zuzenaren norabidea da bi horiekiko perpendicularra. Beraz, lortu behar dugu bi vektore horiekiko perpendicularra dan beste vektore bat. Eta hori, lortzen dugu beti u bider v eginez. Bai, gogoratu, ijotaka, bat, bi, bat, eta bestia, bi, bat, minus bat. Hau, kalkulatzeko, garatzen dugu lehenengo lerrotik, eta garatzen da, minus bi ken bat, minus bi ken bat, minus iru jota, bat, minus iru i, jota bider, minus bat ken bi, minus iru gehi, iru jota, gogoratu jota zinu saldatzen daula, eta gero k, bat, ken lau, minus iru. K. Hau da, vektorea, hau da, u bider u vektorea, da, zuzenaren norabide vektorea, izango da, minus iru bat, parkatu, iru, minus iru. Ze desastre. Parkatu. Izango duzu, Kono, baina lehen, ez da, lehen agertu dana, lehen agertu da, bat, minus bat, bat, bueno, proporzionala dira, beraz, balio gabeak. Orduan, behar izan ezkero bakarrik, zuzen honen norabide vektorea, hartzen ditugu plano bakoitzaren vektore normala eta hoien arteko bidekadura vektorala eginez ataratzen dugu zuzenaren norabidea adierazten duen vektore bat. Vale? Behar izan ezkero parametrikotan idaztea zuzena, normalean gomendatzen dugu idaztea zuzena parametrikotan, erabiliko genuke sistema ebaztearena. Vale?